eta behin, Euskal Herria kanpoko unibertsitateetan euskara eta euskal kultura irakasten ditugunok, esker beroenak ematen dizkiogu Paz de Ziganda ikastolari omenaldi hunkigarri honengatik. Euskara mundu zabaleko unibertsitateen plazara jalgi da, eta hori ez da kasualitatea. 5 kontinentetan ohartu gara euskararen hizkuntza eder honen garrantziaz, eta garrantzi hori jakinarazi nahi diogu munduari gure lan apalaren bidez. Bestalde, Euskal Herriko hiri eta herrisketako plazetara ere jalgiztoa pixkanaka, eta hori ere ez da kasualitatea. Hainbat eta hainbat Euskal Herritar, ez denak zoritxarrez, ohartu dira euskarak beren nortasun individual eta kolektiboaren eraikuntzan duen garrantziaz, eta gizarte eleanitz baten aldeko apostua egin dute gogotsu egin ere. Besteak beste, ikastolei esker euskarak bizirik dirau. Eguneroko komunikazio tresna da, bizia da, eraginkorra da, erakargarri ere bai. Euskara hilik balego ere bere tokia izango luke munduko unibertsitateetan, baina latinarekin batera, greko zaharrarekin batera. Hau da, hizkuntza hilen konpainiaz badira euskarari patu hori opa diotenak, aitortuz edo aitortu gabe. Eta eraberean badira elebakartasunaren aldekoak, lotxaren lotxa zezuta aitortzen baina badira, batez ere elebakar hori beren ama hizkuntza baldin bada. Baina jarrera hori oso zaharra da, oso antigualekoa, eta eleaniztasuna ordea oso modernoa da. Batez ere hizkuntza handi eta txikien artean bereizkeriarik egiten ez duen eleaniztasuna. Gu oso modernoak garenez, hemen gauden guztiok oso modernoak garenez eta begibistakoa da hori, orrazkerak eta ikusita, ospa dezagun, hori gero dator. Ikas ditzagun nahi adina eta ala adina hizkuntza, eta bain bai, ospa dezagun, pozez gainezka, Babelgo dorrean oso aspaldi gertatu zena. Eskerrik asko. Estu egin nahi du
great honour to stand together with you to declare our undying commitment to the life of our native tongues. In Scotland, we realise that self-belief flows from knowing who we are. As a people in a multilingual land, our Scottishness has been at its best through the years when it embraced and embraces the right to express yourself, to live through the meaning of your own language. That means the right to rule your own land by your own people's will and speak the languages you choose. I wrote back in 1983 about this Scottish idea, and I said, our cultural roots mark out our place in the world, and other peoples have admired our distinctive views, our highly developed art forms. Why shouldn't we? Traditions are a skeleton, not a shell, which we should cherish and carry confidently into the next century and beyond. Rootless people don't thrive, so spreading the word, displaying our distinctive style, renewing a living awareness of our roots is the idea, the Scottish idea. It is also the Basque idea and the idea of all who believe that a world of 1,000 tongues and peoples should flourish. Gora Naparoa. Gora Euskara. Opari akarra duela eta ikusten duzu, ez da? Kopatxo bada, elkarri eman, da pasa eta pasa eta pasa egin daiteke. Ezin duelako bere munduan tokia topatu, eta beraz herri bakoitzak ere izaera propio eta hizkuntza propio erakutsi eta zabaldu behar duela kultura sustatu ahal izateko. Beste eskuzarta bat eskatuko nuke. Hizkuntza minorizatuen aldeko manifestua mundura zabaldu eta proiektu honi datozen urteetako Nafarroa Oinezetan jarraipena emateko ahal egin dute, eta Nafarroa Oinezeko webgunean txikiak mundura atala sortu dute. Orain, erraten ari naizen hau guztia hobeki azaltzeko, jarraian Iñaki Aintzinburuk, ikastolako DBH-ko ikasleak, manifestua irakurriko du. Behean sinatzen dugunok, honako hau adierazi nahi dugu. Mundua eleanitza dela. Hizkuntzak altxor kulturalak direla, eta horrek aniztasuna eta aberastasuna ematen diela munduko herrialdei. Hizkuntzak herrien eta pertsonen identitaterako eta garapenerako funtsezko tresnak direla. Aldarrikatu nahi dugu. Hizkuntza gutxituak ere errespetatuak eta kontuan hartuak izateko eskubidea. Gure hizkuntzak normalizatzeko behar adina laguntza eta babesa izateko eskubidea batez ere hezkuntza arloan. Gure hizkuntzek legaltasun osoa izateko eskubidea euren eremuan. Gure hizkuntzetan bizia ahal izateko eskubidea, gizarteko edozein esparrutan. Honako konpromiso hauek hartu nahi ditugu. Hizkuntzen normalizazioan lanean jarraitzeko eta gure arteko zubiak eraikitzea txikion batasunak handi egiten gaituelako. Manifestu honi ahalik eta oihartzun zabalena ematea. Javier Martínez, Tafainako ikastolako batzorde buruan, ez da? Etzegin du? Erronka handi bat eta plazerra handi bat izango da Tafaialdeko ikastolarentzat hurrengo Nafarroa Oineza prestatzea, eta zuen bezain txukun egitea espero dugu. Eskerrik asko eta egun eder bat pasa dezan.